Katu talde edo kolonia guztiak batetik bestera ibiltzen badira ere, jabego pribatuetako lorategi, parke eta hortuetan kokatu ohi dira. Arrazoi horregaitik, orain arte arazo hori duten jabego erkidegoei laguntzeko eskaintza egin diegu udaletxetik. Kolonia horiek animalia horiekin sortzea proposatu diegu, parasitoak kenduta, antzututa, identifikatuta, kontrolatuta eta osasuntsu mantenduz. Jakin badakigu auzotarrak eskatuta daudela problematika honekin, eta horregaitik urratz bat gehiago egitea erabaki dugu. Era honetako kanpainak antolatuz, animalia hauen bizi kalitatea zaindu eta hobetzeko proposamenarekin buruz hiritarrak informatu eta sentsibilizatzeko. Halaber, programarekiko atxikimenduak bildu nahi ditugu. Arazoa pairatzen duten auzotar komunitateen ardura, ekimenak eta laguntza eskertu nahi ditugu eta haietako gehienek gure proposamena parteka dezaten nahiko genuke.